1.769 tortura kasu Euskal Herrian datu ofizialen arabera. Gure herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dute. Hemen bildutakoak Euskal Herriko historia hurbileko hainbat unetan tortura geure azalean jasan dugunon testigantza bizia gara. Duela aste batzuk aurkeztu zion kriminologiaren Euskal Institutoak torturaren inguruko txostena Nafarroako gobernuari. Txosten horrek 1.768 tortura kasuren zifra lazgarria jarri du mai gainean. Euskal Autonomia Erkidegoan aurkeztutako txostenean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 4.113 tortura kasu atera zituen argitara institutoak. 2021ean 188 kasu gehiago gehitu zituzten. Bi ikerketen baturak errealitate gordin bat azalerazi du 1960-tik ona Hego Euskal Herrian. 5.379 tortura kasu datu ofizialen arabera. Kopuru izugarriaz mintzo gara gurea bezalako herri txiki batentzat, eta horrek Euskal Herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dutela adierazten du. Impunitate osoz aurrera eramandako praktika bat, polizien, politikarien, mediku forentzen, epaileen eta komunikabideen kolaborazioarekin. Espainiar Estatuak tortura erabili du Euskal Herriko gatazka politikoaren baitan 6 hamarkadatan zehar. Espainiar Estatuak Guardia Zibila, Polizia Nazionala eta Ertzaintza erabili ditu Euskal Herrian militante politikoak torturatzeko hainbat testu inguru politikotan. Eta horre guztiak erantzuleak ditu. Impunitatez aritutako erantzule ugari eta isiltasun gehiegi oraindik ere. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki argira ateratako tortura kasuak aintzat hartzeko deialdia egiten diegu Nafarroa Garaiko eta EAEko gobernu eta arduradun instituzionalei. Torturaren errealitatea itzaletik argira atera dadin. Torturatuon aitortza eta erreparazio sozial, politiko eta instituzionalaren bidean sakontzeko konpromiso eta ekimen irmoak eskatzen ditugu. Eta jakina, ez errepikatzeko bermeak ezartzeko mekanismoak gara daitezen.